Grabatzen ari garen unean gaueko 10:24 diren honetan, Urrutiko Etxeak eta Salaberriak Tolosako Beotibarren jokatu duten lauterdiko txapelketa nagusiko final zortzirenetako hirugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Iker Salaberriarentzat izan da, bera zen favorito 22 eta 14ko emaitzarekin. Norgehiagoka hasieran, Mikel Urrutiko Etxea oso ongi hasi da, batez ere sakearekin oso ongi funtzionatu du eta biek ala biek sakearekin min handia egin dute gaurko honetan. Lauterdian ohikoa da ez, sakea garrantzitsua izatea, baina gaurkoan bereziki piloten bizitasuna eta abiadura zela eta sakea garrantzi handia izan du. Kontua kontu, Iker Salaberria ez da kokildu eta aukera izan duen lehenengoan jada bere lotsagabekeri horrekin hasi da, noski lotsagabekeria zentzu honean, ez? Iker Salaberriak erakutsi du, profesionaletan dagoenetik nortasun handiko pilotaria dela, eta gaurkoan beste behin ere horixe demostratu du Goizuetarrak. Batez ere, ezker gantxoarekin egin du min ikeragarria, denak sartu zaizkio eskuan, eta hor 9 eta 4 joan da aurretik. Eta Aranon, kontua kontu, Urrutiko Etxea ere etzen gaizkiari, baina esan nuke Salaberria haueki ari zela, baina 10 eta 9ko horretan Urrutiko Etxea berak egin du tantoa, baina bikietan oraindik ez dakigu zuntza ustura bat izan ote duen, denbora dezente egonda aldageletan, baina hortikan aurrera ja analisia egitea zentzugabekeria da ez, Mikel Urrutiko Etxea ez zegoelako bere punturik onenean, eta Iker Salaberriak zuzen jokatzen jarraitu du, egoki jokatu du, tanto ederrak ere egin ditu, baina egia da Mikel Urrutiko Etxea naiz eta min hartu, nahiko zuzen ikusi dugula jokatzen, ez? Behar bada ez pilota norgehiagoka hasieran ateratzen zitzaion abiaduran, ez zaio atera, baina ongi ikusi dugu. Zaratamokoa gero, baina Salaberriak esan dugun bezala bere joko azkarrarekin, bere joko motz horrekin oso zaila da, horretan Salaberriari irabaztea, eta horrez gain Iker Salaberriarengan ere aipatu behar duguna da eduki duen defensa ikeragarria eduki du, oso ongi aritu da, eta horrek ere noski balio izan dio norgehiagoka aurrera ateratzeko. Honen bestez, Mikel Urrutiko Etxea kalean geratu da, eta Iker Salaberriak 3 norgehiagoka eder jokatzeko aukera izango du, lehen dabiziko aldiz, lehen mailako txapelketa batean parte hartzen duen urtean. Ikeragarria, zalantzari gabe, enpresak aurre kanporaketarik ez zion ipini, eta Aranon final zortzirenetako lehen norgehiagoka Urrutiko Etxea handia irabazi, eta orain ezkurdia, Jaka eta Peio Etxeberria izango ditu aurkari, beraz. 3 partida eder beretzat, eta ikusiko du ea nola joaten den. Hauxe izan da beraz norgehiagoka honen inguruan esan behar genuen guztia, pilotako hurrengo bideoa Elezkanok eta Peñak jokatu duten lauterdiko norgehiagokaren ingurukoa izango da, bitartean ongi izan, agur.